peinak pues, alde batera jotzen dutela ratu guztian politika egiten ez, kritika nagusia izan zen etzegoela pues, Zerdan edo alderdi sozialistaren kasuaren inguruan ezera aipatzen, baina egia da baita ere pues, denboraz oso larri aritu zirela, peinak denbora pila bat behar dute horrelako gauzak prestatzeko, ez soilik diseinua baizik eta gero haien pankartetara eramateko, eta Santos Zerdanen kasua pues, momentu oso larrian harrapatu ditu, ez? Eta aipatu behar dugu ere pankarteko marrazkiek Peinen Federazioaren epaien oniritzia jaso behar dutela, beraz ere, hori kontuan hartzekoa. Bai, eta, bueno, egia da Iruñeko sektore batek kritikatzen duela, ez? Beti adibidez UPN gobernuan egon denean Maia eta Ibarrolaren aurka agertu ziren peinak behin baino gehiagotan, baita ere gainera protesta politikoak burutuz, eta Zironekin, bueno, badirudi harremanako beago daudela, baina ere baita ere bere hauien kritikak daude, besteak beste Los Caídos eroriaren monumentuen auziarekin. Orduan, bueno, pues egia da, besteak beste satira politikoa batzutan mintzen dituela pertsona batzuk, baina guztiok egin dezakegu satira politikoa, orduan kritikatzen dutenak gonbidatzen diet baita ere satira egitera. Bada, hortxe gonbitea laburbilduz, aipatuko dugu Iruñean 16 peina daudela, 119 urteko historiarekin, osotara 5.173 peinakide daudela, eta historian zehar 871 pankarta egin dituztela. Gaurkoan, hasi da festaroa irratsaioan, bakarrik batzuk aipatu ditugu, bakarri batzuk izan ditugu aztergai, baino Peinen Federazioko webgunean guztiak ikusteko aukera duzue, benetan gonbidapena ere luzatzen dizugu entzule, pena merezi du eta gaurko saioa onaino, Oier Santa Maria, eskerrik asko. Eskerrik asko izatea. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Trump eta Netanyahuk begionez ikusi dute palestinarrak inguruko herrialdetara deportatzea gerra krimen argi bat izan arren. Kanporatutako palestinarrak hartuko dituzten herrialdeak bilatzen dabiltza. It's called free choice. If people want to stay, they can stay. But if they want to leave, they should be able to leave. It shouldn't be Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok. Israelgo lehen ministroak esan du gakoa erabakitzeko askatasuna dela, horrela joan nahi duen palestinar orori joateko aukera emango diotela berretsi du. Halaber, Israelgo lehen ministroak hankazgora jarri du gaurkotasuna Donald Trump urrengo bakearen Nobel izateko proposatuz. I want to present to you, Mr. President, the letter I sent to the Nobel Prize Committee. It's nominating you for the Peace Prize, which is well deserved, and you should get it. Lehen etxe bizitzak erosteko 20% abalak emango ditu Lakuako gobernuak guztira. 154 milioi euro eskainiko dira 18 eta 39 urte bitarteko pertsonentzat. Nerea Melgosa ongizate gazteria eta erronka demokratikoko sailburuak adierazi du ez dela etorkizuneko hipotekadunek ez ordaintzearen beldur, baina 154 milioi euroko funts bat aurreikusten da abal lerro horrek ekar lezakeen balizko baliabide publikoen kontsumorako. Falta den 20% hori ordainduko dela bermatuko duen abalaren hain zuzen ere. Eta hain zuzen, neurri honen aurrean, LAB sindikatuak uste du, babalek diru publiko esku pribatuetan jartzen dutela sindikatuaren aburuz, neurria etxe bizitza legearen aurkakoa da. Diru publikoa eraikuntza enpresa eta higiezinen patronalaren eskuetan jartzen delako. Endika Perez. Ez gaude ados, PSek eta PNVek proposatu dituzten etxe bizitza neurriekin. Horrekin eraikuntza ziklo berri bat abiatu nahi dute, eta eraikuntza enpresei dirua eman nahi diete. Talgo konpainiaren 29,8 erosteko operazioa ez oztopatzeko eskatu dio Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiar gobernuari. SEPIK operazio horretarako 150 milioi euro emateko hasierako konpromisoan atzera egin duela ziurtatu dute jeltzaleek. Euskal inbertitzaileen partzuergoak talgoren 150 erosteaz oztopatzea eskatzen diogu Espainiako gobernuari. Operazioak itxita zirudien, baina berriro trabak jarri dituzte. Eragiketa hau
aurrera ez badoa, Espainiako gobernuak azaldu beharko du zeintzuk diren arrazoiak. Oraindik egoera bideratzeko aukera daukagu, denbora dago eta EAJak gogorarazi du Espainiako gobernuak Sepiren bidez hasiera batean konpromiso hartu zuela erosketa babesteko eta enpresa indartzeko 150 milioi euroko mailegu baten bitartez. Ondoren estatuak operazio bitan banatzea proposatu zuen Espainiako gobernuak 75 milioi eta hasi den horrek zuzendutako Euskal Patzuergoak gainerako 75 milioiak bere gain hartzitzaten. Eta guztia pres, Baionako bestak has daitezen, 5 hasiko dira, Usaian baina lehenago, azken urteetan izan den jendetza saiesteko. Beste alternatiboak ere izango dira aurten eta Patxa plazan 5 egunez Baionako Zizpa gaztetxeak antolaturik gaur arratsean irekidura alternatiboa izango da. 7etan egingo dute Usaian bezala San Andres plazan den Les Pirines ostatuaren gainetik. Bertatik abiatuko dituzte festa herrikoi, transfeminista eta euskaldunak, bertsoak eta dantzak izango dira eta ondotik kontzertuak 9:30 aurrera Patxa plazan talde hauek, Sofa, Karma eta Michela. Eta 100 pertsona bildu dira, Germán Rodríguezen monolitoren bueltan, 1978ko uztailaren 8an hil zuen Espainiar poliziak eta heriotza salatzeko urtero bezala bertan izan dira, baina izan da, nabarmentzeko ezusteko Arrozalen abeslaria, eszenatokira igo da desagerturiko Osaba aitonari, jo justori, eskainetako abestia jotzeko. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio. Ekitaldian 1978ko San Ferminetako gertaeretako egia, justizia eta erreparazioa eskatu dute. Era berean, Palestinako bandera zenguratutako eszenatoki batean genozidioa salatu dute bertaratutakoek. Maria G. Germanen militantzia kideak eta Idoia Zabaltza Mikel Zabaltzaren arrebak aurtengo manifestua irakurri dute. Eta aipatuko dugu labur bada ere gaurko entzierroa ere, 2.19ko marka egin dute Núñez del Cubilloko zezenek, entzierro aski bizia izan da, arriskutsua tentsio une askorekin, bereziki udaletxetik aurrera, zezenek Idi Mantxoi aurre egin diete eta orduz geroztik bereziki estafeta inguruan lasterketa aski arriskutsuak ikusi ahal izan ditugu, besteak beste, zezen batek korrikalari bati kamisetatik heldu dio eta 10 metroz arrastaka eraman duen momentuan. Orainikan ez dakigu bestelako xetasunik, zauriturik egon den ala, baina oraingoz esango dugu erorikoak egon badirela, horixe bera ikus dezakegulako telebistan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideei dagokienez bada nabarmentzeko jazoreren bat? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo, Barakaldo eta Leioa inguruan, Pegi. Seguraldiari dagokienez, gaurkoan, eguzkia izango dugu Euskal Herrian, temperaturek gorantz egingo dute, eta une honetan, esango dugu, Gasteizen 10 gradu dauzkagula, 14 gradu Iruña eta Donibane Garazin, 16 gradu Maule eta Baionan, eta 17 Bilbo zein Donostian eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Giro eguzkitsu eder eta egonkorra nagusituko zaigu asteazken honetan eta jada lurraldaren hegoaldean bero egiten hasia izango da. Goizean behe-laino pixka bat agertuko da barnealdeko bailaretan, Kantauri Xurialdearen barnealdean, Araba eta Nafarroa erdialdean, baina bereziki Araban, hala ere eguzkiak segituan xurgatuko du behe-laino hau eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da denean, eta arratsaldean apenas ikusiko den hodeirik zeruan eta eguraldi eguzkitsu eta ederrak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Haizeak iparraldetik joko du, hegoaldean bolada bizi batzuk utziko ditu bereziki ilunabarrean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza benetan freskoa izango da, bereziki barnealdean, 9 eta 15 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoak aldiz gora egingo dute eta hego isurialdean jada bero egingo du, Kantauriar isurialdean neurri politiko temperaturak izango dira, 23 eta 27 gradu bitartean errendituko dira, hego isurialdean aldiz, 28 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak kostaldean baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Jorra Izpurua teknikan, uztailak 9 dugu, asteazkena.
Sanferminetan girorik onena herriko tabernan eta Arrano elkartean. Aurten ere eskaintza zabala. Arranon gosariak egunero, 9:00 gutxietatik aurrera. Txipiak, tripakiak, piperbeteak, vegetak. Eta herrikon bermuta egunero 12:00 aurrera. Zamburinak, olagarroak, ganboiak, etxeko fritoak. Eta ohiko moduan Arrano elkartean bazkari eskaintza zabala eta afarirako bokatak. Informazio guztia herriko.eus atarian. Sanferminetan, zatoz herrikora eta Arranora. Denak etxean izan arte. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure bost abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Informazioaren aria. Lehen etxe bizitzak erosteko 20% abalak emango ditu Lakuako gobernuak, guztira 154 milioi euro eskainiko dira 18 eta 39 urte bitarteko pertsonentzat. Iraganden ekainaren 18an Imanol Pradales lehendakariak iragarpen berdina burutu zuen 2015ko etxe bizitza legearen onarpenaren 10. urteurrenaren ospakizunean. Eusko Alderdi Jeltzaleak lege honen aurka bozkatu du bere garaian eta Denis Itxaso etxe bizitza sailburu entzungo du ere. Arazoa hain da konplexua, konponbideak ezin direla sinpleak izan, ez da eskluyenteak izan ere. Hain zuzen, Nerea Melgoza Ongizate Gazteria eta Erronka Demokratikoko sailburuak adierazi du, ez dela etorkizuneko hipotekadunek ez ordaintzaren beldur, baina 154 milioi euroko funts bat aurreikusten da abal lerro horrek ekar lezakeen balizko baliabide publikoen kontsumorako. Falta den 20% hori ordainduko dela bermatuko duen abalaren hain zuzen ere. Sailburuak adierazi duenez neurri hori udazkenean martxan jartzea espero dute eta 3.000 etxe bizitza inguru mobilizatu nahiko lituzkeela azaldu du. Eta horiek ala, kritikak ere etorri dira izan ere. EH Bilduko arbide salatu du neurriak ez diola etxe bizitzaren krisiaren egiturazko arrazoiei heltzen, kontrara sakondu egiten duela. Konponbideak ezin dira izan baliabide publikoak arriskuan eta interes pribatuen zerbitzura jartzen dituzten formulak Euskal Herria Bilduren esanetan. Eredu horretan, irabaziak privatizatu eta galerak sozializatzen direla arbuiatu dute independentistek. Euskal Herria Bilduk premiazkotzat jo du etxe bizitza parke publiko sendoa osatzea, birgaitze politikak bultzatzea, etxe bizitza hutsak mobilizatzea, etxe bizitza eskuratzeko modu berriak sustatzea eta sarbide justua bermatzea batez ere gehien behar dutenentzat. Balap sindikatuak uste du, abalek diru publiko esku pribatuetan jartzen dutela. Sindikatuaren ustez, neurria etxe bizitza legearen aurkakoa da, diru publikoa eraikuntza enpresa eta higiezinen patronalaren eskuetan jartzen delako. Labeko 21 kidek elkarretaratzea egin dute, Sabin Etxearen aurrean sindikatuaren iritziz 2015ko etxe bizitza legea urratzen duen dekretu baten aurka agertzeko. Labeko gizarte ekintzako arduraduna Endika Perez. Ez gaude ados, PSek eta PNVek proposatu dituzten etxe bizitza neurriekin. Horrekin ziklo berri bat, eraikuntza ziklo berri bat abiatu nahi dute eta eraikuntza enpresei dirua eman nahi diete. Etxe bizitzaren negozioarekin amaitzeko deia egin dute sindikatuek. Hemen, pagitatik bizi direnak, subentzionatuta daudenak patronal inmobiliariakoak dira eraikuntza enpresak, dira inmobiliariak, dira etxe jabeak, eta negozio horrekin amaitu behar da, norabide horrekin amaitu behar da. Badago alternatiba, EAE osoa deklaratu daiteke etxe bizitza gune tentsionatu, alokairu soziala sustatu behar da, etxe bizitza legea bete behar da, abalen dekretu honekin etxe bizitza legeari betetzeari uko egiten zaio, diru publikoa jartzen delako erosketa babesteko. Eta hori ezin da onartu etxe gabetzeak gertatzea astero, ezin dugu onartu eta ezin dugu normalizatu, eta horregaitik langileak borrokara eta mobilizatzera deitzen ditugu. Eta etxe bizitzaz ere aipatuko dugu Getxoko 3 bat jauregia, legez kanpo eraitsi eta udaleko EAJko zinegotziekin izandako harremanak zeresana eman duela azken hilabetetan. Bada, jakinda, jauregia bota eta luxuzko apartamenduak egiteko asmotan merkeago atera zaiola, jauregia ilegalki botatzea bera birgaitzea mainon. Datuek bakarrik diote birgaitu ordez eraitsita 730.000 euro aurreztu dituela promotorak, udalak 50.000 euroko isuna ezarri zuen soilik. Oinatzaizburu.
1855 jauregia zen, 3 algortan zegoena, udala babesturiko eraikina zen eta zenbait elementu mantendu behar ziren, baina eraitsi egin zuten modu ilegalean. Orain udalak egindako txosten teknikoa dira 50.000 euroko isuna jarri arrean, Ereaga kooperatiba higiezinari 750.000 euro aurreztu dituela eta proiektuak oro har 3 milioi euroko aurrekontua duela orain. Pasaden martxoan EH Bilduko osaturiko oposizioa salatu zuen 50.000 euroko isuna ez dela ezer, eraikina birgaitzeak 3,2 milioi euroko kostua zuen eta eraitsi eta osorik egitea 2,5 milioi euroko aurrekontua, beraz 750.000 euro aurreztu du promotoreak. Hobeto atera alegia, ilegalki eraitsi eta isuna ordaintzea, eraikina birgaitzea baino. EH Bildu salatu du EAJ eta PSren gobernuak emandako azalpenak ez direla nahikoak izan, eta ez duela ezer egiten praktika hauekin amaitzeko. EH Bildu prozedimendu administratiboan aurkeztu zen, baina ez zioten utzi isunen inguruan helegiteak jartzen. PPren babesarekin udala akusazio partikular gisa epaitegietan aurkeztea ere ekidin zuten. 3 ez da salbuespena EH Bilduren aburuz getxoko plan orokorra jasotzen baititu zenbait eraikin historiko eraitsi eta haien ordez oso garestiak izango diren apartamentuak egitea. Informazioaren aria. Trump eta Netanyahuk begionez ikusi dute palestinarrak inguruko herrialdetara deportatzea. Gerra krimen argi bat izan arren, Israelgo lehen ministroak Ameriketako Estatu Batuetako handikia bakearen Nobel sari izateko izendatu du. Gazako biztanlentzako kontzentrazio esparru bat iragarri ostean, Donald Trump eta Benjamin Netanyahuk garbiketa etnikoarekin jarraitzea adostu dute. Horretarako, kanporatutako palestinarrak hartuko dituzten herrialdeak ari dira bilatzen. It's called free choice. You know, if people want to stay, they can stay. But if they want to leave, they should be able to leave. It shouldn't be a prison. It should be an open place and give people a free choice. Israelgo lehen ministroak esan du gakoa erabakitzeko askatasuna dela, horrela joan nahi duen palestinar orori joateko aukera emango diotela berretsi du. Trumpek nabarmendu duenez inguruko herrialdeekin erlazio bikaina dute eta ona izango den zerbait espero du. And we've had great cooperation from surrounding Israel, surrounding countries, great cooperation from every single one of them. So something good will happen. Sueten negoziaketak abian egon arren ala Benjamin Netanyahuren aurkako atxilotzea agindua indarrean egon, Israelgo lehen ministroak hankaz gora jarri du gaurkotasuna Donald Trump hurrengo bakearen Nobel izateko proposatuz. I want to present to you, Mr. President, the letter I sent to the Nobel Prize Committee. It's nominating you for the Peace Prize, which is well deserved. And you should get it. Zuela espero erantzun du. Thank you very much. Coming from you in particular, this is very meaningful. Thank you very much, baby. Adolf Hitler ere nominatu zuten bakearen Nobel sari horretarako. Eta errealitatea ere bada, negoziaketek ala genozidio planek aurrera egiten duten bitartean, 97 lagun gehiago hil dituela Israelek. Gaza hirian parke batean jolasten zeuden 5 haur hil dituzte, edota beste 7 pertsona improvisaturiko kanpin denda batzuetan. Gainontzeko egunetan bezala, mertzenarioen GHF fundazioaren banaketa postuetan 2 haur hil dituzte eta 35 zauritu egon dira. Banaketa postu hauetako zaurituen kopuruaren ondorioz, Jan Juniseko Nasser ospitalea oherik gabe gelditu da ere, eta gure herritik ere, egon dira, erreakzioak izan ere, hainbat enpresa batzordek Israelekin edozein harreman komertzial amaitzeko eskatu diote CAF-en zuzendaritzari. CAF Beasain, CAF Irun, CAF Power and Automation, Trenasa, CAF Similalin, Sornotza, CAF Tailerrak, Rail Line eta Gemlinis enpresetako enpresa batzordeek talde Gipuzkoarraren zuzendaritzari eskatu diote nazioarteko legearekiko errespetua bermatzeko. Lab sindikatuak gogora ekarri du CAF Israelen okupazioari etekina ateratzen dion enpresetako bat dela. Eta hoizeko 8 eta 17 direla aipatuko ditugu, kalapita pare batetik, arazoa dago Euskararen erakunde publikoaren baitan, azken ohartarazpena Jan-Jakes Laser, Pirinio Atlantikoetako departamentuko presidenteak egin du, Maider Beitegiren aurkako jarrera suntsitzailea deitoratu duelarik.
Gatazka honen abiapuntua Euskararen erakunde publikoaren aurrekontua da. Euskarari trufarik ez lelopean Euskal Konfederazioak salatu zuen departamentuak kukutriaz jokatu zuela honen aurrekontua ez igotzeko. Orain asaldatuta azaldu da Jean-Jacques Lasser. Bere esanetan gizarte bakearen kontrako jarrera suntsitzailea izan dute konfederazioko kidek. Azpijokoetan aritu izanak gezurtatu du eta departamentuak gauzatzen duen 860.000 euroko ekarpena izozteko erabakia defendatu du lehentasun sozialak lehenetsi behar direla argudiatuz. Gauzak horrela, beotegiri eginiko kritikak deuseztatuz bere konfiantza eta estimo osoa berretsi dizkio EPren buruari agintari zentristak. Etalakoako gobernuak ez ditu 2021 eta 2022 urteetako batzorde parte hartzaileak sortu. Ondare naturalaren koordinazio batzordea zein sektore publikoaren arrazionalizazio batzorde instituzionala aurreikusten dute natura ondarearen kontserbazio eta euskal sektore publikoaren legeek. Aurreikusiek dauden batzordei dagokienez, natura ondarearen legea industria sailari dagokio. Mikel Jauregi sailburuak erantzun du, oraindik sortu gabe dagoela ondare naturalaren koordinazio batzordea eta euskal sektore publikoaren legea berriz autogobernu sailari dagokio. Maria Ubarretxenak zehaztu duenez, izendapenak gaurkotzen dabiltza. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 8:19 kontu ekonomikoak ere aipatuko ditugu goiz honetan. Izan ere, Talgo konpainiaren 130 erosteko operazioa ez oztopatzeko eskatu dio Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiako gobernuari. Sepik operazio honetarako 150 milioi euro emateko hasierako konpromisoan atzera egin duela ziurtatu dute jeltzaleek. Euskal inbertitzaileen partzuergoak Talgoren 130 erostea oztopatzea eskatzen diogu Espainiako gobernuari. Operazioak itxita zirudien, baina berriro trabak jarri dituzte. Eragiketa hau aurrera ez badoa, Espainiako gobernuak azaldu beharko du zeintzuk diren arrazoiak. Oraindik egoera bideratzeko aukera daukagu, denbora dago eta horretan jartzea eskatzen diogu. Maribel Bakero entzun berri duguna. EAJak gogorarazi du Espainiako gobernuak Sepiren bidez hasiera batean konpromiso hartu zuela erosketa babesteko eta enpresa indartzeko 150 milioi euroko mailegu baten bitartez. Ondoren, estatuak operazioa bitan banatzea proposatu zuen. Espainiako gobernuak 75 milioi eta siden horrek zuzendutako euskal patzuergoak gainerako 75 milioiak bere gain hartzitzaten. Kongresuko diputatu jeltzaleek salatu dutenez, Pedro Sánchezen gobernua trabak jartzen ari da erosketa ixteko eta gogorarazi du konpainia hori estrategikoa dela Euskal Autonomia Erkidegoarentzat. Eta Gasteizko udalak aurrera jarraituko du grebarekin. Zehazki Lorezainen grebarekin, horixe bera ere jasan beharko du udalak eta herriak, izan ere, ordezkari sindikalek atzera bota dute Elakoako gobernuak egin eta enpresak onarturiko azken proposamena. Elako afiliatu diren Lorezainek boto bakarragatik onartu zuten enpresak egindako proposamena, baina LAB eta ESK ordezkariekin greba mantentzea erabaki dute. Asteazken honetan elkartuko dira aldeak eta hor jarrerak gerturatzeko aukerarik dagoen ikusiko da. Eta Bizkaiko autoeskolek astearte honetan izan dute hilabete honetarako deituriko 3 greba egunetako lehenbizikoa. Ela eta Komisiones Obrera sindikatuek deituriko hurrengo lanuzteak uztailaren 16 eta 21 daude aurreikusiak. Sektoreko grebaren lehen egunean langileek erantzun zabala eman diote deialdiari. 400 bat langile zeuden grebara deituta. 7 mairen ostean erabaki dugu momentua dela grebata ateatzeko, mai gainean ez dagoelako edukirik patronaren partez, apabiren partez. Sindikatuek salatu dutenez, ez da hobekuntzarik izan sektoreko hitzarmenean, izan ere hamarkada bat baino gehiago eman dute ura eguneratu gabe, naiz eta negoziazio bilera ugari izan. Anitzak dira hien aldarrikapenak. Eskaerak dira erosahalmena ez galtzea eta baita ere lanaldiaren murrizketa batez ere, gero lan osasun arlotik ere hobekuntzak egotia eta zentzu horretan mai gainean daukaguna gaur egun da 1,2 bat, horrek suposatzen du 24ko KPIarekin alderatuta 1,1ko galera izatea eta lanaldi murrizketan bai administrarientzat dagoela lanaldi murrizketa txikitxo bat, baina irakasleentzat ez da proposamenek mai gainean.
Bi aldeen hurrengo bilera uztailaren 15erako dago aurre ikusita. Bitartean mobilizazioekin jarraitzeko deia egin dute sindikatuek APAPI patronalaren inmobilismoaren aurrean. Ukrainari defendatzeko armak bidaliko dizkiola iragarri du Donald Trumpek. Pentagonoak bidalketak bertan bera utziko zituela iragarri eta egun gutxira egin du iragarpen berria, hain justu Errusiako armadak aire erasoldiak ugaritu dituenean eta diplomazia ataka berri bati aurre egiten ari denunean. Trumpek kezka agertu du Errusiako presidente Vladimir Putinek Europako herrialdearen aurkako erasoak eten ez dituelako. We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, but Hori bai, armamentua batez ere defentsiboa izango dela zehaztu du. Trumpek Putinekiko frustrazioa berretsi du, uko egin diolako suetena onartzeari eta Ukrainiako bombardaketak geldiarazteari. Trump urtarrilean etxe zurira itzuli zenetik Putinengana hurbildu da eta presioa Zelenskiren bizkar gainean jarri du. Ukrainaren ondasun mineralaren ustiapena Ameriketako Estatu Batuaken esku uztera behartuz. Iragan ostiralean Trump oso haserre agertu zen bezperan Putinekin izandako telefono deiaren ondoren eta lehen aldiz Moskuren aurkako zigorrak gogortzeko prest azaldu da, azken 6 hilabeteetan izoztuta egon dira horiek negoziazioak bultzatzearren. Eta nazioartetik ere nabarmendu beharra dugu ere hainbat baso sutek Mediterraneoa kaltetu dutela eta 100 lagun ebakuatu behar izan dituztela. Azken orduetan piztutako suteek kalte handiak eragin dituzte Mediterraneo inguruan, estatu frantseseko hegoaldean eta Katalunian ebakuazioak itxierak eta 100 suhiltzaileren esku hartzea eraginez. Marseilla inguruan asteartean piztutako sute batek gutxienez 350 hektarea landare erreditu suhiltzaileek jakinarazi dutenez. Ibilgailu batek su hartu zuen eta eguraldia zela eta azkar zabaldu zen, ondorioz agintariek konfinamendu neurriak hartu zituzten hiriko zenbait eremutan. Haude departamentuan Narbonatik gertu, astelenean hasitako sute batek 2000 hektarea baino gehiago kiskali ditu eta aktibo jarraitzen du. Katalunian bestalde, Tarragonako Pauls udalerria astelenean piztutako suteak 3100 hektarea baino gehiagori eragin die dagoeneko eta horietatik 1100 baino gehiago Parke Natural del Sports barruan daude landa eragileen datuen arabera. Udarrelik kaltetuenak Xerta, Alfara de Carles eta Pauls dira eta horietan Alfa planaren 3. maila dago aktibatuta, sute arrisku oso handia baitago. Eta Texasen berriz 109 lagun hil dira uholdetan. Hasi dira, espero gabeko uholden balantzea egiten eta klima, kokapen geografikoa eta politika gabeziak izan dira, sarraskia azaltzen duten faktoretako batzuk. Erreskate taldeek urak eramandako pertsonen bila jarraitzen dute. Ker konderrian 97 gorpu berreskuratu dituzte, horietatik 56 helduak dira eta 30 adingabeak. 19 helduk eta 7 adingabek identifikatu gabe jarraitzen dute oraindik. Texasko beste konderri batzuetan 22 heldako gehiago izan dira. Here are the facts. In the lead up to this tragic natural disaster, the National Weather Service did its job. Despite unprecedented rainfall, the National Weather Service executed timely and precise forecasts and warnings. Caroline Leavitt etxe zuriko bozeramaileak adierazi duenez, iragarpenak eta ohartarazpenak egokiak eta zehatzak izan ziren, baina inguruan bizi zirenak kexatu egin dira uholde arriskuari buruz beharbesteko aurrerapenarekin ohartarazi ez zitzaiela. Lurzoru lehorrak xurgatu ezin dituen eurillasek eragindako uholdeak ez dira ezoikoak, baina komunitate zientifikoaren arabera giza jarduerak eragindako klima aldaketak areagotu egin du uholdeak, lehorteak eta beroboladak bezalako fenomeno meteorologikoen maiztasuna eta intentsitatea ere. Kirol aria naiz irratian. Goizeko 8:27 kirol kontuak nabarmendu beharra ditugu. Itxaso Leon, egunon?
Egunon Pei eta egunon entzuleok, emakumeen giroko 3. etapak oso albiste onak utzi dizkigu Euskal Herrian, ez da euskal txirrindulari baten garaipena iritsi, hori Lorena Huibesi dagokio, baina bai podiumera igotzeko aitzaki bat izan duela Laboral Kutxak. Izan ere, Uso Astolaza mendiko lider berria da Betza de Oglio eta Trento arteko 122 kilometroko 3. etapa ospatu ondoren. Huibesi dagokionez, indarrandiarekin irabazi du sprintean Josi Nelson eta Loud Kopekiren aurretik, helmugarako 2 kilometroren faltan erorikoa egon da tropelan eta garaipena 8 talde txiki batean jokatu da. Hori bai, Anna Hendersonek lider izaten jarraituko du eta aurreneko postuak berdin mantenduko dira. 26 urterekin giroan lortzen duen 4. garaipena da Huibesena. 13 daramatza 2025ean eta 106 bere ibilbidean. Mendiko sailkapen nagusian aldiz aldaketa egon da. Uso Astolaza zarauztarra da orain urdinez jantzitako txirrindularia. Eta pasieran Paso Tonale igotzen zen, 8,4 kilometrotik 106,1 batera eta Gipuzkoarrak erasoa jo du lehen postuan eskuratzeko gainean. Saria mendiko podiumarekin iritsi da saioa bukatuta. Eta bestalde, klasiko itxurako etapa batean lortu du Tadej Pogacarrek bere 100. lasterketa profesional mailan. Azken 6 kilometroren faltan, aldapatente batean Pogacarrek eta Vingegaardek egin dute aurrera, ondoren turreko momentuko indartsuenek egin dute aurrera, eta azken taldetxoan esprintean gailendu zaio Pogacar Van der Poeli. Laugarren etapa turrak eta etapa bakoitzean gidoi ezberdina ikuskizuna beti nagusi eta ospatzeko munduko txapeldunaren maiotarekin Tadej Pogacarrek 100. garaipena eskuratu duela. Laugarren etaparen amaierak Julen Goikoetxea erakusten zigun igandean bizitakoaren antzeko gidoia bizi genezakeela, bazegoela hautagai nagusi eta punxer klasiko mano antzeko ziklisten arteko leierako espazioa, baina bi indartsunen arteko borrokan geratu da hainbat momentutan, naiz eta gero espinean Van der Poelek ere, bere aletxoa jarri eta Pogacar Van der Poel binego bezalako, izar handien podium batekin amaitu den laugarren etapa. Errepideak ematen zuen, ez, horretarako aukera ez zegoen argiegi, zuk esan bezala, puntxerrak, sprinterrak, nortzuk ibiliko ziren lehendabiziko postu horietan, eta garbi ikusi dena izan da, taldek bazutela, ez, euren liderrak eta euren gizonik indartsuenak ondo kokatuta eramateko asmoa, azkar joan dira azken kilometro horietan, eta azken aldapa horretan, malda gogor horretan, Tadej Pogacar eta Jonas Vineko ikusi ditugu buruz buru. Pogacar izan da zuaitza astindu duena, Vinekok bere gurpilari eutsi dio, bazirudien, azken metroetan Vineko lertu egintzela, baina aurrera xeago berriz ere Pogacarrekin bat egitea lortu du, gero gainontzekoak ere atzetik sartu, eta azkenerako, esprina, eta esprina horretan akaso hautagai nagusia Mathieu Van der Poel zenean, ikusi dugu, igoerek, azken kilometrotako igoera horiek ere, erasan diotela Van der Poeli, eta ezin izan dut Tadej Pogacarren aurrean, eta zuk esan dagoa, munduko txapeldunaren mailotarekin, 100. garaipena Esloveniarrarentzat. Zalantza asko, bakoitzaren gizabanakoen errendimenduaren inguruan, Pogacar gehiago izan den, biak antzeko estutu diren, zer gertatzen den Ebene Poelekin, eta zalantzaiek argitzeko 5. etapa Kaen eta Kaen arteko erloju horren aurkako lansaioa laua ordek hautsean eta 33 kilometrotan hasiera batean, Ebene Poelek denbora berreskuratzeko moduko espazioa, baina hautagai nagusienen artean nolabait sailkapen nagusi hori baetzen joateko ere aukera paregabea proposatzen digu 5. etapak Julen. Bakoitza bere lekuan jartzen joango da, apurka etapek aurrera eginala, biharko erlojupeko horretan 33 kilometroko ibilbide horretan, ikusiko dugu, ez da espero haizeak baldintzatuako etapa bat izaterik, buruzburuko saioa izango da, espezialistentzat oso egokia izango dena, 33 kilometro horretako ibilbidean, esan da bezala, hasieran ipar mendebalderuntze egingo dute, gero buelta hartu, eta berriz ere Kaenera bidean, ego ekialdeko zentzu horretan, batio asko, garapen luzeak, abiadura handian egiteko saioa, Renko Evenepoelen hautagaitza hori, guztion hautan, biharko etapa garaipenerako, ia minutuko atzerapenarekin da sailkapen nagusian, eta 5. etapa hori izan liteke Evenepoelentzat, diferentziak murrizten hasteko aukera egoki bat. Nahi genuke hautagaien artean berare borrokan ikusi, eta hori ikusi bakarrik ez, kontatu egingo dizuegu Naiz Irratien egunero bezala, asteazkeneko etapa 5. erlojuaren orkakoa, arratsaleko 4:00 6:00 Julen Goikoetxea, Iñaki Arratibel, Unai Iribar, eta hemen izketan ere zaizuen Inigo Asensioren laguntzarekin. Naiz Irratian, Frantziako turra.
Eta bestalde Pablo Lasok ez du Baskonian jarraituko. Entrenatzaile Gasteiztarrak 2027 arteko kontratua zuen Gasteizko klubarekin, baina Josan Kerejetak esan dio ez duela karguan jarraituko. Ondorengo egunetan iragarriko du Baskoniak ofizialki nor izango den entrenatzaile berria. Jokalariei dagokienez, Sander Raiestek ere Baskonia utzi du klubean 9 denboraldi eman ondoren, bestalde Saskibaloi taldeak iragarri du akordioa itxi duela MBA Mai Moskurekin, Pavel Sapkovek talde horretan jokatzeko. Eta amaitzeko aipatuko dugu ere EHFek gonbidapena bidali diola Irudek Bidasoa Iruni Gipuzkoako taldeak 2025-26 denboraldiko EHF Europako Liga jokatzeko. Euskal Klubak aurretiko kanporaketa bat jokatu beharko du. Bidasoak hilaren 15ean jakingo du zein aurkari izango duen aurretiko kanporaketa horretan, datorren asteko asteartean egingo baitute zozketa eta txanda horretako partidak abuztuaren 30etik irailaren 7 bitartean jokatuko dituzte. Multzo fasea urriaren 14an hasiko da eta abenduaren 2an amaitu. 2024-25 denboraldian Bidasoa final laurdenetaraino iritsi zen txapelketa honetan. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte. Eta hoizeko 8:30 gaindituta heldu zaigu, Gara eta Naizeko editorialari tarte egiteko unea, gaurkoan hala dio. Bi politika klase, parez pare. Lakuako gobernuak 154 milioi euroko diru laguntza iragarri du etxe bizitza erosi nahi duten gaztei babesa emateko. Lab sindikatuak elkarretaratzea burutu du, Euskal Etxe Bizitza Legearen letraren eta izpirituaren aurkadoan neurria salatzeko. Izan ere, lege honen 2. artikuluak dio etxe bizitza erosteak ez duela baliabide publikorik kontsumitu behar. Baina gainera, erosketari abalak emateak eskaria likatzen du, eta ondorioz, preziek gora egiten dute. Ildo horretan, baliabide publikoak eraikuntza enpresetan amaituko dute. Eskari handiagoa dute eta bankuek mailegu gehiago eskainiko dituzte, arrisku gutxiagorekin, berme publikoa dutelako. Ez da antzi behar, abal horiek diru publiko erosteko almen handiena duten klasetara eramatea ere badela. Nork erosi dezake bestela, 18 urterekin prezio maksimo historikoa duen etxe bizitza bat, soldatak gero eta prekarioak, inflazioak irensten dituen bitartean. Bestalde, Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroetan, Oarsoaldeko Garapen Agentziaren etxeko lan bulego publiko aurkeztu dute. Langileak aholkatu eta lan poltsa publikoak kudeatzen duen zerbitzua da. Mendeko pertsonentzako zainketak eskaintzen dituzte, familiei ere orientazioa ere ematen die bulegoak. Honela, enplegatzaileak eta enplegatuak harremanean jartzeaz gain, bi aldei aukera ematen die errespetatu beharreko eskubide batzuk daudela irakasteko. Zainketa lanak baldintza justu eta duinetan egin behar direla eta mendekotasuna duten pertsonaik ase beharreko behar batzuk ere badituztela. Zaintza zerbitzua hobetu eta duintzen duen proiektu publikoa gardena, irisgarria eta lurraldean errotua, gehien behar diren lekuetan inbertituriko baliabide publikoak. Politika publikoek beti dituzte hartzaile zehatzak. Horrela, eskuina boteretsuengana eta klase ASBT-etara baliabideak bideratzen saiatzen den bitartean, ezkerreko benetako politikek behartsuengana bideratzen dituzte euren aleginak, euren bizi eta lan baldintzak duintzeko. Egunkarien azalei daukena ez, Zaloa, zer diote gaurkoan egunkariek? Begira, etxetik hasiko gara egunkariaren gaurko azala errepasatzen, Pegi. Honela dio gaurko titularrak. Ameriketako Estatu Batuak eta Israel bat datoz palestinarrak deportatzeko planarekin. Donald Trumpek eta Benjamin Netanyahuk adierazi dutenez, euren lurraldetik kanporatutako herritarrak hartuko dituzten herrialdeak aurkitzeko gertu daude. Eta bestalde ehunka pertsonak parte hartu zuten atzo, Germán Rodríguezen omenaldian, Espainiako poliziak tiroz hil zuen burua nahi jota 1978ko San Ferminetan, eta egia, justizia eta erreparazioa eskatu dute omenaldira bertaratutakoek. Bertako argazkia dakar gaurko Gara egunkariaren azalak. Eta horixe bera da, Germán Rodríguezen omenezko ekitaldia. Berria egunkariak azalera ekarri duena. Ere argazkia da nagusi gaurkoan, Fermin Valentzia agertzen da, eszenatokiaren gainean milaka pertsonaz inguraturik. Eta bestelako kontu bat ere, gaurko berrian euskalgintzaz kesu laserrek argitu duela bai, ez duela EPP-ren aurrek kontua igoko Euskal Konfederazioari jokabide suntsitzailea izatea egotzi dio.
Deia egunkarian, Talgoren erosketa oztopatzeari uzteko eskatu diola, EAJak Sánchezi dio deiak berek. Espainiako sozietate publikoak Siden horrek, BBKak, Vitalek eta Eusko Jaurlaritzak zuzentzen duten enpresa, Euskadin errotzeko operazioa geldiarazten duela salatu du. Eta argazkian, Ana Otadui, Bizkaiko Batzar Nagusiko presidenteak Gernikako juntetxeko beiratea azaltzen agertzen da gaztei. Ipar Amerikan jaiotako euskal jatorriko 50 gazte Euskal Herriarekin harremanetan jarri dira uztailean, eta horixe bera, bertara egindako Bizkaiko Batzar Nagusietara egindako, edo Gernikako juntetxera egindako bizitaren argazkia da gaurko deia egunkarian datorrena. Notiziaz de Gipuzkoako lerroburu nagusiak dio 40 urtetik berakoi etxe bizitza erosteko abalak udazkenean hasiko direla. Eusko Jaurlaritzak 154 milioi euro gordeko ditu 4 urtean 3.000 etxe bizitza erosteko. Eta hasi dira Euskal Futbol taldeak entrenatzen pretemporada bete-betean argazkian Sergio Francisco Realeko entrenatzaile berria agertzen da, zale txuri urdinekin atzoko entrenamendua Zubietan amaitu ostean. Diario de Noticiasen azalak gaurkoan ere San Ferminetako kontuak dakartza. Atzoko entzierroa arriskutsua izan zela dio egunkari honek, bihotzekoak emateko bestekoa kaminante izeneko zezenak asko atzeratu zuen. Ibilbidea atzean geratu zen eta momentu hori islatzen du argazkiak. Eta Diario de Navarra ere ari berdinetik gaurkoan. Atzoko entzierroaren argazkia Diario de Navarra egunkarian ere kaminante zezena protagonista agertzen da argazkian. Buelta erdia emanda kontrako norabidea egiten. Korrikalariak bitartean izu aurpegiarekin agertzen dira. El Correon Bizkaiko eta Arabako edizioak titular berdina daramate. Euskadik bere plana martxan jarriko duela udazkenean, gazteek etxea eros dezaten sarrerarik eman gabe. Eusko Jaurlaritzak bankuek estaltzen ez duten prezioaren 20% bermatuko du, 340.000 eurorainoko pisuetan. Eta argazkiei dagokionean, Bizkaiko alean BBK Laifen muntaketa. Hasi da, atzera kontaketa. Eta Arabakoan Gasteizko Aldezarreko argazki bat, zakarren buzoiak deitzen dioten horiek, konponketa lanetan egongo dira udan zehar, eta beraz, ordezko ontziak jarriko dituzte zakarrentzako. Eta Bozento taldearekin amaitzeko, El Diario Baskon argazkia da nagusi gaur, 20.000 pertsona baino gehiago bildu dira futbol baseren 33. edizioaren inaugurazioan, Leire abeslaria izan da gonbidatu berezia. Eta titularra, aldi baterako lan erregulazioek Gipuzkoan izan dutela eragina eta kaltetutako langileek 155 egin dutela gora. Aldi baterako enplegu erregulazioko espedienteak hasi diren Euskal Lurralde bakarra da, Gipuzkoa. Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Mapak behintzatzuek aldatzen dituzue. Hori bai, mandotxo bat daukagu. Garai batean ez, baina gero lortu genuen mandotxo bat, joateko aldatzen. Bai, txezkenean zure ritmora egiten duzu. Ez ara egon behar horpendiente eta. Iratzen badago iturri berezi bat, nahiko ezagona dela, zer botatzen du? Oker espaneo, ardoa. Eta probatu duzu? Aurten ez dugu probatu, baina ez da oso komenigarria izaten, Ara. Nik esan dut, Letizia Pradales adibidez. Letizia Pradales ondo entzun dut. Zara, eman olena aizpa edo. Bueno, aurten izan da pixkat paliza, goizeko 7 lehenago egiten genuen beranduago. Ez dakit programazio... Astelehenetik ostiralera, goizeko 9:00 hasita. Kosta ala kosta. Fresko. Binegok gaindituko ote duen Pogačar. Ebenepul izango alden euren pareko aurten. Van der Poel eta Van Aerten arteko ikuskizunik izango ote dugun. Jon Izagirre eta Alex Aranburu ordezkaritza euskaldun txikia, baina maila handikoa Kofidi taldean.
Erlojupeko kilometro gutxi ote diren, lehen astean oiarrak mugituko ote zaizkigun. Gizonezkoen Frantziako turra badator eta guk galdera asko ditugu elkarri egiteko. Uztailaren 5 aurrera arratsaldero. Turra nagusi hemen, Naiz irratian. Maite ditugu asteburuak. Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larunbat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera asteburuko aria. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Saldu genizun potxok auri. Nun zinen zu orduan, nili moiak zukutzen. Nun zinen zu orduan, nile pari hausten. Nun zinen zu orduan, itzuli gure loa. Saldu genizun. Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Mapak behintzatzuek aldatzen dituzue. Hori bai, mandotxo bat daukagu. Garai batean ez, baina gero lortu genuen mandotxo bat joateko aldatzen. Bai, eskenean zure ritmora egiten duzu. Ez da egon behar horpendiente eta ia realizadoreak harrapatzen dizun eta aldatzen dizun. Eta bihar eta... Eta bueno, esan dizu, ikusiko dugu eta horrelak. Iratzen badago iturri berezi bat, nahiko ezaguna dela, zer botatzen du? Oker espanao, ardoa. Eta probatu duzu? Aurten ez dugu probatu, baina ez da oso komenigarria izaten, Ara. Nik esan dut, Letizia Pradales adibidez. Letizia Pradales esan du, ondo entzun dut.
Zera, eman olena aizpa edo. Bueno, esango dugu zerbait entzun duela, eta Alex, bueno. Bueno, honi, ez da zaio tokatzen saririk, ni behitzat emango nioke, ziklismoan egiten den bezala, kombatividad, premio ala kombatividad. Saiatuenari saria. Bueno, aurten izan da, pixkat paliza, goizeko zazpita lehenago egiten genuen beranduago, ez dakit programazio arduradunari egur pixka bat, Zure baldintzetan egiten diguzue hor kolaborazioa gehitea, goizeko zazpita. Astelehenetik aurrera naiz irratian, kosta ala kosta, fresko. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatziko bagara lau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zigarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. Argi printza bateko punturdin zurbil baten, milaka milioi txiki dituzte handi gutxik jaten, posible da beste mundu bat baino ez da esaten, ez da opakeik baldin bada ogerra klasen arten. Espainetan kolore falta, tardarke zurrak, biztia beti da biztia naiz talatu gure. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. Lau zortzi bat, bi, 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 lau zortzi. Amasei hogeita amabi, bakoitzari bere beharren arabera, bakoitzak daukana jarri. Denak ea eta bakarrak, inorez da bat bakarrik. Zure askatasunak askatzen hauni. Zure berdina ez da zure txaia, lakuntzan gaude. Iaia, goizeko 9:10 gutxi eta aipatuko dugu ikasturte honetan etxe bizitzaz, ala hauetan murgiltzeko nahiaz, etxe bizitza larrialdia, prezio garestiak, tentsio eremuak eta bestelakoak aipatu izan ditugu gurean, eta horiek ala ere beharra dela eta ere beti sortzen dira alternatibak, zakita akaso cohousing-a, akaso, eta ametsak sortzen cohousing elkarteak, argitaratu berri du Euskal Autonomia Erkidegoan 10 baserri utxik daudela eta beharraren alternatiba izan daitezkela. Gehiago jakiteko gurekin da, ametsak sortzen elkarteko Zurinema guregi, egunon? Egunon, Felip. Bueno, atzoko albiste ere bada Eusko Jaurlaritzak abalak jarriko dituela etxe bizitzak erosteko. Nola ikusten duzu azken aldian jasotzen ditugun neurrien albiste hauek? Bueno, ametsa sortzenen ibilbidea ez da luze-luzia, baina badaramagu 8 bat urte alkartearen mugimenduan, hasieran helburu didaktiko edo cohousingaren edo etxe bizitza kooperatiboen abantaileen difusio lanetan, ez? Eta hasiera horretan, bazirudien lau jipin kontua zala, komunekin, liburuek hamarkadako komuna edo proiektu hoiekin nahastu iten zan, ez? Eta baita ere, administrazionaletik iristen zitzaien halako ideiak oso arraroak, oso arrotzak ite zitzaizkien. Eta zuk esan bezala, azken aldian badirudi administrazioa konturatzen hasia dela, aspektua askotan, bai etxe bizitzaen eskuratze zailtasunetan, baina baita ere elkarzaintza, baita zahartzaro aktibo baten aldet ikuspegitik ere, cohousing-a edo etxe bizitza kolaboratibo kooperatiboena soluzioa izan daitekeela. Orduan, ondo begionez eta postazunez, eta iritsi dela, momentua, iritsi da. Gainera, askotan ere aipatzen den elementua ere bada, etxe bizitzaren soluzioa edo bizi dugun etxe bizitza larrialdiaren soluzioa badela eraikitzea edo askotan ere galdetzen dugu, zer mereziote dun inbeste eraikitzea jakinikan euskal gizartea zarkitze joeran ere badela. Hor askotan erantzuten digute, ohitura edo aldatu egin dela eta gaur egun ohikoagoak direla pertsona bakarreko etxe bizitzak. Bueno, ez dakizu zer dan lehenago, edo etxe bizitza sistema
diseinatuta dagola azkenian horretara, bideratuta gero eta metro kuadro gutxiagoko espazioetan bizi da jendie, gero eta sistema produktibo etengabe eta produktizitzen egotearen sistema horretan, eta gure aurreko belaunalditan, konturatzen baldin bagara, etxian ez enabila 20. mende hasieran, baserritan familia, belaunaldi diferentatako familiak unidade handia bizi ziala, baizik eta gure aiton amonen garaian, batzu bizi ginean etxe handi baten, sukalde handiagoa zeuden etxietan, lengusukin, osabakin, aiton amonekin. Orduen, ez dakigu, zertara garamatzan honek argi dago bakardadea ez aukeratu eramaten, garamatzala, ikusten ari garaia gure aurreko belaunalditan, baita ere familia gazteagok edo bakardade ez aukeratua kriantzan, beren seme-alaben azkundea eta nahiko lengo tribu hori eta ez dagola. Eta gaztietan, ez daukatela etxe bizitza bat naiz erosteko edo, sikieran alokatzeko aukerarik. Orduen, hortan gaude gaur egun, hortara eraman gaitu azken urtetako etxe bizitza sisteman, bai, argi da. Horre, ametsak sortzen elkartetikan, cohousing-a sustatzen da, eredu topiko bat edo eredu orokor bat, nolako izango litzateke? Bueno, importantiena gizataldea da. Badirudi, ari garela etxe bizitza egiten, ari garela azpiegituraz, baina gizataldea. Topatzea, zure interes antzeko dituzten pertsonak, bizimodu eta filosofia antzekoa dutenak, eta hoiekin giza proiektu bat hastea. Eta aurrera doa zeneinean, nola bizi nahi duten erabakitzen, nun bizi nahi duten, noiz bizi nahi duten, norekin, hori erabakitzen hasten denean, kokalekuari begira jarri beharko litzateke talde hori. Landa eremuan izan daiteke, hirian izan daiteke, barrukalean izan daiteke, ustutako herri txiki batean izan daiteke, baina hori bada fase bat aurrerago datorrena. Lehenengo, elkartu behar dira, elkarrezagutu, eta bai barne araudia, eta baita ere, kasu honetan, kooperatiba bat osatu beharko lukete. Azken batean, kooperatiba izango da etorkizuneko etxe hori, edo landa hori, edo eremu hori, erosiko duena, eta ez gizabanakoak. Pentsatzen dut ere, gizatalde horrek ere, beraien artean erabakiko dutela, ze punturaino elkar banatu nahi dituzten espazio komunak, akaso taldearen arabera ere ezberdina izango da. Batzuk akaso nahiko dute sukalde propio izan, beste batzuk sukalde komun bat guztiontzat, pixkat nola erabakitzen da hori? Bai, hori da. Hori dira, ohitua gaude kooperatiba enpresa ikuspegitik ezagutzea. Eta kooperatiba bakoitzak gutxi gora bera erabakitzen du nola funtzionatu nahi duen, estatutu batzuk sortzen dira, eta gero konbibentziarako, elkarbizitzarako barnea araudi bat. Orduen zuk esan bezala, cohousingaren funtsa bada espazio, elkarbanatuako espazioei, garrantzia handia, pisua handia ematia. Orduan, elitzateke jasangarri edo ikuspegi orokorretik edo eredu orokor batetik abiatuta luke zentzurik izango bikote batentzako 100 metroko espazio pribatu bat izatea eta sukalde txiki bat konpartitzea besteekin. Alderantzizkoa beharko luke. Zure espazio pribatua minimotara, zure beharren minimotara ekartzea litzateke, minimo horiek kooperatibak eta lantaldeak berak zehazten ditu, eta baina espazio komune daukate garrantzia, protagonismo handiena. Eta zuk esan bezala, igual izan daiteke zuk etxe bat zure apartamentutxoa edo zure eremu pribatu edo intimoa eukitzea gosaltzeko, nahi duzunean etxien afaldua afaltzeko, baina ez duzu igual 20 metro eta 5 metroko sukalde bat eukiko. Igual hori baldin eta ez badaukazu, ez bazabiz, cohousing, dimentsio handitako cohousing batean bizi. Eta eragiten du taldean bizitzak pertsonaren izaeran, eragingo duela, akaso onerako, elkar harremanak estuak izango direlako, agian ere talkaren bat edo beste ere egongo direlako, baina alderatuta pertsona bat bakarrik bizi denarekin ezberdintasunak baude izaeran?
Noski, komunidadean bizitzia, bueno, danok ezagutzen dugu blotketako dinamika nola dian, ez? Igual 8 alturatako edo 5 alturatako pisu batian, eta bi edo 4 etxe bizitza bizitien bilera horietan, komunidadeko bilera horietan sortu daitezken gatazkak. Egia da horiek urtean behin bitan edo beharrena bera egiten dela. Eta enkanbio, cohousing batian jarraipena edo talde izaera badu elikatze bat aste desastekoa, egunez egunekoa batzordetan banatu behar da, eta norbean izaeraren arabera noski hor badaola konplizidadea, eta horregatik esaten dugu gizataldea dela funtseskoa. Ez du zentzurik hainbesteko zentzurik edo loteria handiago litzateke baldin eta baserri bat, edo erekin bat, edo eremu bat aukeratzea, eta gero bertara bizitzea jutea zuzenian. Hor talkak sortuko dira, noiz nahi. Baina horretarako pertsona hauek badituzte bizitzeko eta erabakiak hartzeko hainbat erraminta edo tresna, ez? Eta hortan ere formatu edo saietu behar gara. Soziokrazia hitz egiten dugunean adibidez, oso ohikoa da asambleatan erabakiak hartzerakoan orain arte demokraziaz egitea zabalena ohikoena egite zaiguna, 10 pertsona artean 6 esku altxatzen badute aurrera ateratzen da neurri hori demagun, ez? Baina horrek dakarrena da, neurri horren kontra dauden beste 4 pertsona ia erdia eukitzea, 40 beti kontra neukitzea. Orduan soziokraziak bilatzen duna da denok, momenturen batian, amore ematia puntu bateraino eta elkar ulertze bat edo danok eroso sentituko dien puntu bat topatzia. Eta danok eroso sentitu arte ez dala neurri hori edo erabaki hori hartuko. Horrek, klaro, ez da, erabaki horiek ez dira igual 5 minututan hartuko noski. Eta igual batzutan kanpo kanpo laguntza bat, ego behar izaten da erreztatzaile edo desblokeatzen lagunduko duen pertsona edo figura batena. Baina bai, izaerak importanteak dira, moldatze importanteak dira, baina gero pertsona hauen erabakitze eremuak normalean seguruak izan behar dira, denon ahotsak kontuan izaten dira bermatu behar dira, violentziari gabeko komunikazioan ere oso saiatuak edo izan behar dira, eta soziokrazia bezalako sistemakin edo erabakiak hartzea erresago edo deno kontuan izango diala noski, hala da. Azken batian pertsona bate pentsatu behar du, zer nahiago du, ni nire erara nahi dudan bezala bizi, nire etxean erabakiak nik neuk hartuko ditudalako, baina, karo, bakarrik biziko zara, ez dakoazu inorrekin liskarretan sartzeko aukerarik, hori egitea da. Bizi-bizi ere, aipatuko dugu, baserriaren eredua, baserriaren bueltan ikerketa plazaratu duzuelako, honetaz gehiago jakiteko, gurekin da Koldo Telleria, eraikaleko ikertzaile eta arkitektoa, egunon? Egunon. Kaixo, eraikaleko arkitektoa eta eraikalda diru laguntza jaso duguna ikerketa egin izateko. Ados. Ametsak sortzen sortu dena. Hori gala, aipatu nahi dugu, zer ondorioztatu duzu ikerketa honen bitartez. Egun, utxik dauden baserriak izan daitezke etxe bizitza larrialdiarentzako alternatiba? Bueno, alternatibatako bat gehiago izan diteke, baina batez ere ondorioztatu duguna da eragilera lagapenak Euskal Herrian lurrartzeko baserriak izan direla bidea. Orduan hor ikusi duguna da baserri asko daudela utxik, eta baserriak eskaintzen duen bizi eredua lurrarekin lotuta, bizi eredu komunitarioa baserriko familia handi bat bezala ulertuta, eta gaina baserriko familia hori bere herri inguruan eta bere inguruko gizarterekin harremanetan jartzen duen eredua dela. Orduan horregon da nolabaiteko match bat baserria eta erabilera lagapenako kooperatiben artean, ez? Hori da ikusi dana. Akaso, baserriako housing espazio bihurtzeko edo, agian zailtasun handiena edo izan daiteke zentzu administratiboan, eskriturak, paperak eta halako erreformak egiteko agian? Hor gertatzen dena da, eredu berria eta berritzailea denez etxe bizitzarako eta hirigintza araudian eta herrietan ditugun araudietan oraindik barneratu gabeko figura denez, baztertu diran 4 kasuak dira Euskadi mailan
dauden lau kasu bakarrak eta norabaiteko pioneroak izan dira. Orduan bide asko zabaldu behar izan dituzte, eta bide horietan utxune edo galdera ikurra asko sortu dira, ez? Eta administrazioak bere makina burokratrikoaren orokorrean ez du bidea erraztu, ez du lako ezagutzen ere. Ez? Eta, denentzako izan da, lan asko izan da, bai. Zurina, buruarekin ez etzain duzu, ez dakit komplexua da edo naleko estu duzu? Bai, komplexua da Koldok komentatzen dunan gaitik, baina batzutan alderdi burokratikoa alde izan da ere, sortu daitezke erabilera lagapen kontzeptua ez dakagula gure kultura Euskal Herrian eta jabetzan zean ez dagola oso barneratu da. Azken batian erabilera lagapen kontzeptua bada gauza bat nun kooperatibak berak, eta importantia da ulertzea zein den kontzeptua, kooperatibak berak erosi egiten du etxe bizitza, baserria, landaremu bat eta bertan erekiko duen eremua, lur eremu hori, eta kooperatiba da jabea. Naizta bertan dauden hainbat familia unidade egon. Orduan, norbaitek utzi nahi izan ez gero kooperatiba, alde inez gero berreskuratuko luke hasieran egindako ekarpen ekonomiko hori, ekarpen ekonomikoa, aportazio hori. Baina, sekula litzateke horren jabe izango, naizta bertan bizi. Horrek sortzen ditu duda asko bai. Baina, Koldok esan bezala, papeleoa, burokrazia, eta ez ezagutzatik dator, ezagutza faltagatik dator. Eta, badirudi hori apurke aldatzen ari dala. Hementxe utziko dugu aipagaia, baina ziur nago helduen ikastortean ere berriro hotxe egingo dizegula, Zurine Maguregi eta Koldo Telleria. Mi esker goizonetan gurean izategatik. Zuei. Mi esker zuei, agur. Goizeko 9:00 pasa dira. Tarragonako Paul Serrian astelenean piztutako sute aktibo dago oraindik ere eta 7 udalerritan ezarritako konfinamenduari eutsi egingo diote gutxienez. Asteazken arratsalde honetara bitarte 18.000 bat herritar daude konfinatuak. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Peieta, egunon entzuleok. Generalitateko suhiltzaileek jakinarazi dutenez, suak 44 kilometroko perimetro hartu du eta inguru osoa ixteko lanetan aritu dira. Lehen datuen arabera, 3.200 hektareak kiskali ditu suak Erena inguru Elsportetxeko parke naturalean. Horiek, nabarmentzekoak ordu honetan ere, eguraldiari dagokionez, esango dugu, Euskal Herria berotzen joango dela gaurko egun honetan, eguzkia dakagu, hiriburu guztietan, une honetan 18 gradu dauzkagu Donostia eta Maulen, 17 gradu Donibane Garazi eta Baionan, 16 gradu Iruñan, Gasteizen 13 eta Bilbon 19 gradu. Horiek ala, joan aurretik agurtuko ditugu Kostala Kosta saioko kideak, egunon. Egunon, hori da boletin espresa egin duzuna peli. Hori da, berden bezala. Gu hemen ari ginen esaten, ea zen balduzatzen den, egunon eta ja eguraldia. Eta, pixkat hori izan da, Fast and Furious, pixkat. Zertzara, Dominic Toretto. Bainoski, hori urte batzutan, burusoia galditzen naiz. Baina, galdetu behar dizuet, gaurko saio honetan nolako kontuak aipatuko dituzue. Izango duzue razinea edo? Oraintxe bertan, ia, errazineoa, ia. Oraintxe harrapatuko dituzu isiltasunea, baina hori handela, 2 minutura arte, kiston bizta dauzkagu oraintxe, sekulakoak. Muntai lanetan ari dira hemen kontzertuetarako. Kamioi bat jarri egute parean, ez du ezer ikusten. Kalea garritzen ere etorri zaigu autotxoa. Hortaz, baina, patxaplazan gaude. Ikusi dugu, harrituta geratu gara, zelankideak esan ziguten, aparkatzeko eta oso erraz, Baionan oso erraz. Espezifikatu behar ziguten, Baionan ez ez. Joan berginela bestaldera, eta hori guztia, harrituta gaude, ni bentsat harrituta geratu naiz. Ez ditza sekula iritsi bestetan, Baionara, eta azten muntaia dagoena hemen, Ni nahi sekula egon, orduan ez nekien ze aurkituko nuen. Hori, ni harrituta nago momentuz ikusi duanarekin. Baina, izango ditugu hainbat eta hainbat, honen sarreran aipatuko ditugu, zen etorreko diren gurean. Hortaz, plazer badu entzuleak, gera da dile hemen. Noski, eta plazer ez padu ere, gera da dile. Oso, no? Mila esker, Peli. Nago, era biarrere. Ondo izan. Aio. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu. Ondo izan, aio.
Naiz Irratia. Bizkaiko dendetan eta zerbitzuetan ordaintzerakoan ekin QR-arekin. Fisioarenean ekin QR-arekin. Ilapaindekian ekin QR-arekin. Eta pintxopoteoan ere bai. Eskatu beti QR-a duen tiketa. Horrela, iruzur fiskala eta lehia desleiala saiestuko dituzu. Baina eta berriz ordainketetan ekin QR-arekin. Bizkaiko Foru Aldundia. Euskotrenek jakinarazten du. Euskotrenek uztailaren 10, 11 eta 12an metroaren 3. linean gaueko zerbitzua eskainiko du Bilbao BBK Live 2025 garraio publikoan joan etorriak errazteko. Informazio gehiago euskotren.eusen. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Egunon entzule, ongi etorri, kosta, ala kosta saiora ongi etorri. Bueno, Baionako Patxa plazara esatera ninduan, baina bueno, hori nahi duena ongi etorri izango da. Noski baietz, ikusten bagaituzu, karo, hemen esan dugu, hemen daukagula pare-parean kamioi bat, ari direlako muntaketa lanetan, gero kontzertu haude badakizu. Hori da, etortza baldin bazarete Paneko kale aldetik, bestaldean gaude, ados? Etortza baldin bazarete Albert, ez dugu horatzen. Bueno, plaza txikia da. Begiratu plaza, ingurua, eta listo. Aldameneko Albert ez dut abizena gogoratzen, baina plaza handia dago aldamenean, esteganatoki handia dago aldamenean, eta hortik barrura sartzen baldin bazarete, Patxa plazaren sartzen baldin bazarete, ikusiko gaituzu, hor gaude. Eta izango ditugu asko eta asko, gurean, izango ditugu Patxondo Peñakoak, izango ditugu beste alternatiboetakoak, izango dugu baita ere Txomin Kastetx, EH Baikoa, hortaz gera zaitezte hemen gurekin. Zure goiza freskatzera gatoz. Kosta ala kosta. Zure behatzartean ezingo dut agure esan, eskuen babesean dira egun oberenak. Barkatu zaian Zela saio hasi duzunez? Gozo da kanto. Izugarri gustatzen zait kanto. Eta izugarri gustatzen zait Sara Zurzak udahonetarako proposatu den Hiri Ilunen umeak disko hau, da oso Lasai, hemen festa giroan gaude, oraindik ez, baina... Hemen orain prestaketa lanetan. Karo, zuk ez duzu, zubia gurutzatu eta ez duzu ikusi gehiegi, baina lanean dabil, jende pila... Hori ikusi dute, hor plazan. Bai, bestaldean, taberna bakoitzeko badabiltzatu zena baldagun lanean. Ez dakit. Hori tokatzen da? Karo, bai,